itzali. Tertulianoa garuna mikroin labean sartu eta arte frigitu. Hau da egia dio batek serio, eta atzean publizitatea, shampua, kredituak eta beldura pur bat gehiago. Himnoa hauan bandera lepoan, baina galdetu non dagoen orek eta Google Maps jarri. Mente atzerakoiak, fosil dotoreak, aurrera pena arriskutua da diote mugikor berriarekin selfie eginez posposi. Gazteak dantzan, historialo, uste dute diktadura cosplay festa bat izan zela aspaldiko inauterietan edo. Etzen hain txarra, entzuten da tabernan, bai noski kartzelatik idazten bazenuen, seguru oso divertigarria izango zen bai horixe. Liburuak hautsakin, memoriak zulo, eta gero galdetzen dute zergatik berriz bueltatu da mamua orduan. Koño? Bagaskal, anormal, eta ende neandertal. Buru harrian ideiak zar, faxismoa berriz modan, baina guk ez dugu erosi nahi katalogo horretatik ezer. Bagaskal, anormal, neandertal. Saltoketa barrez, gukalean, zuek erdiaroan go etorkizun astintzen ari gara. Macho cabrio, begirada bularra aurrera, ni naiz liderra, dio eskailerak igo eta bere alarnaza falta zaiola. Eskotizatu egun bat, lanik esekula, baina soldataren inguruan iritzi emateko beti prestori bai aditu unibertsala. Soldaduzkarik ez, baina uniforme asko, ispilu aurrean probatzen general jolasean, plastikozko dominak lepoan ze dotore oso. Patria, hauan, familia, pankartan, eta gero kontuak ofzore oporrak lusuzko jate batean, kasualitate hutsa jakina noski. Uholdearen dirua, kamera piztuta, herria laguntzen, esaten baina poltsiko alenik beteta. Selfie bat lokatzartean, irribarre perfektua, eta atzean norbait esaten barkatu hori nire etxeko oskailua zen. Mesedez, utzi argazki ateratzen, tertulia bero, iritzi hotza, askatasuna oiuka, baina besteen ideiak debekatzeko botoi gorriari klik eta listo. Pospozik, gazte hauek galduak daude, diote serio, baina eurek WhatsAppeko kate faltzuak sinesten dituzte. Mediku suediar batek esan du, hori bai, froga sendoa, Historiaren klasean lo, eta gero mitinetan esaten, etzen hain larria izan, exagerazio hutsa, exagerzio hutsa. Baina mikrofonoan ozenago entzuten da beti fosil profesionalen hitzarrak. Barrez kantatzen dugu, baina argi, txantxak bai, baina faxismoa ez da meme bat bakarrik. Bagaskal, anormal, ende neandertal. Buru harrian ideiak zar, etorkizuna deitzen ari da, baina zuek ez duzue telefono hartu nahi. Bagaskal, anormal, neandertal. Irri eta zarata plazan dantzan, zuek iraganean biziko etorkizuna eraikitzen ari gara. Pixkanaka baina sendo, bai horixe kontuan izan, beraz lagun kanta, oiu eta barre. Memoria bizirik mantentzea ez da aspergarri, ez da zarren kontua ere. Bandera baino gehiago, burua erabili, eta himnoa baino lehen pentsamendua finatu. Mesedez hori bai dela berri ona eraikitzea, heldu horrei animatu. Eta fosilak azerretzen badira, primeran!
Seinale ona da, zerbait ondo egiten ari gara, bai horixe.